Abixi fisioterapia zentru, Iñaki Deunakalin Ondarrun kokatutako zentro barri bat da. Eta bertan, arlo desberdinetako fisioterapia zerbitzu eskaintzen da. Alde batetik, prebentzioa bideratutako tratamentutan zentraten ga. Lesionoi bat ez emoteko ero bentsat alik eta prebenioa izateko disfuntzioik analizaten di, eta bertan ariketan bidezko eta beste erabiltza batzu bidezko tratamentu bat burutzen da. Beste alde batetik, min ero lesionoi baten ondosiozko tratamentupe burutzen di. Horretako ekografia muskuloeskeletikoaz baliatzen ga, diagnostiko prezisua zehatzagoa bat burutu, eta horren gainen einaldizen alternatibak emoten di. Eta azkenik, jarraipen batean bideratutako fisioterapia zerbitzu eskaintzen da, hau da, lesionoi baten ondorioz, ja behin rekuperazio bat emon eta gero, ariketan bidezko eta beste tratamentu batzun bidezko jarraipen bat bermatzen da, ostea beste egoteko olako lesionoi bat. Egixera, nik familixan beti ukizionotela hurbileko ero ekintzaietzik. Azkanin belaunaldi desberdinetan ekintzaile desberdinak egon di, eta nik ikusten egon bakotxak beran esfortzuaz eta gogoaz, euran biharrak aurrataten bera eguzinioaz. Orduan, bizkatu koxe motivazioa hartut eta errixan biharra etxeko gogoaz, ekintzaile izate animalitxan. Urte batzuk arenagoa anasi zartu zen, eta horrepe bai bultzada bat egoztan, arlo antzeak egoneran alkarren arteko elkarlan bat burutza bai, eta olantxena matxerutapen. Egiz esan, espero baino askoz behar harrera hobio gokioan. Hasieran biluraz hasi nintzen, bizkat ez nekixelako ez ze topako neban eta ze puntu arte zabalduko zen klinika barri bat egoala. Eta hasieratik erantzun oso ona izan da, perfil desberdinetako jentit horire, gazte, hirugarren adineku, kirolaxak, laneko lezinoik, mundu desberdinetako jenti eta oso guztaga mundako erantzunaz. Esan honetan animateko, emoteko pauso bat aurrea hori bera nahi da bena, eta ez eukitzeko bihurrik, hasieran errespetu moten da bela, eta ez da bixulez etopako zuen barrun, baina dudiaz gehatzi baino, gexoa merezira bela, pausu emon eta hortxeaz disfrutati. Gero ikusiko erala eta erabakiko erala hamen denpora bat zer, baina azkaren ez dela hain desberdine beste bihar batekiko ero inontzako biharren egote aldea. Orduan beteteko beran ametzak eta disfrutateko bideaz.